Kaixo lagunak, irrikitan nago biharko eguna iristeko, zergatikan turra Bilbora iritsiko da, eta hemen nago, 11etako eta guzti, hemen daga tortilla, ura, txokolatia. Xavier! Gure gaurko gonbidatua pasada eta 11etakoak endu dio arginano bati. Ez daki honek zein duen ondo, eta ni zein goeguain. Artu, Joseba. Ondo, Abil, haupa, Xavier Artetxe jauna, ongi torri, azteko eta behin. Zer modu, ze uste guan, zea, abeto jamentu batu gala eta pasaiz da hartu, oza, oiturakin? Karreatara beti oituta, horixe bai. Zen bat urte bizileta gainean, mundu bizita guztia txirrindularitzan ibiliaiz, mundu hontan, Amabi urterekin hasi eta ja 54, así que... Atxizla, amar, oza, erdila baino desente gehiago. Eta ine hostaldian, zen badenbola zuaz, ja? Ja 9. urtea da. 9. urtea, eta zein da zure eginkizuna bertan? Honi prestatzaile fisikoa naiz, eta, bueno, azkeneko 2 urteetan prestatzaile fisikoen burua be bai, así que, bueno, hori da nire lan. Ba, niga hemen pixka zaintiratu hasekat, Hori fisio hori. Fisio, nekatxela, mar. Bueno, lagunak, behintzat hemen dakat nire tortilla bihar juteko, zemuz da jazue txitxarek eta tripan biharko datorren... Turra da. Turra da, urduri, baina gogotxu, ez da? Bai, hori beti. Hori beti. Adi lagunak, tortilla ehar bat ingo deu, ikusiko zue txaka pixkatekin eta tipula eta geho hor ingo deu ziose berezia, eta aldi berian, biharko eta turran da txirrindularitza munduan ibili. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Xavier, garatuko izut pausuz nundin noa biliko gehan errezetakin, bale? Ingo dugu errezeta oso simplia. Aproposa turra ikustea juteko, eamatekua. Zergatik, ingo dugu tortilla bat, ingo duguna da. Alde batetikan, patata hauek zuritu eta oliotan potxatu. Gero, ingo duguna da, arrautzakin hastu, baitare gatza bota, eta tortilla prestatuko dugu. Hemen ingo duguna da, bi arrautzakin, ospina, kilorea eta txakakin, ingo deu, bueno, honekin maionesa, gio txaka sartu, eta hain famatua dan tortilla txakakin egin beste gustatzen jendiai, prestatuko dugu bai. Ingo deuna da, tipula aparte potxatu. Zergatikan, ingo deu, tortilla patata tipuli gabe, ni naiz oso amorratua, baina bueno, gaurrola ingo deu, eta gio jarriko jo, tortilla azpin, txaka erdin, gio beste tortilla, eta gainean tipula potxatu botako dio, bale? Eta gero, ingo deuna da hemen tortilla opiltxo bat. Ingo deuna da tipulina sartagian gorritu, berta patata horren erdila hola botako deu nahikoa, patata hori zurituta puskatuta bertara bota, potxatu tipulina patatakin, eta hori boltxo batean sartuko deu, eta ingo deuna da arrautzakin eta gatz pixkatekin birrindu. Eta horrekin ingoitugu, pankei batzu izango bazian bezala tortillanak, hola, opiltxo batzu ingoitugu, eta gero opilloiei batzu jarriko jo, tipula potxatua gainean, eta bestiai txaka pixkat. Hoiek bertan jateko, eta tortilla turrea joteko. Ados? Errez esan duzu bai. Bai, errez esan aldeo. Bueno, zemuz moldatzea, zukaldian, asko ite aldezu zukaldian. Jan, normalean Jan, bai, ondo. Zukaldatu gutxi. Gutxi, Bueno, patata zuritzen daulako gauzak, erraz, ez da? Zeo zeingo deu. Bueno, ingo exuna da, patata zurituko izkiazu. Beitu, jarriko izut hemen zurigailua, bi patata hauek zurituko dituzu potxatzen jartzeko, eta ja zaudela, beste haure bai zurituko zu, horreako, bale? Eta nin jungo naizena da, tipulak potxatzen. Hau, Juliana moztuko ditut, sartai baten jarriko ditut, eta beste tipulina hau, beste sartaian, denbo ematen bait. Bueno, eta aldi berian mingaina eman behar dio, bale? Hori ingo. Venga, hasi zuritzen, eta kontatu, zemuz esan dagoa, zemuz txitxare horiek, biharko eguna dator, egurra haundila, txirrindularientzako, mundu mailan, ez da? Bai, azkenean esan bizala, bueno, turre da danontzako, talde guztiek, ez korredorea bakarrik, babesleak, telebista, ikusleak, azkenean mundu mailan karrerarik handiena da, eta... Hau da, futbolian Championsa izango bazan bezala, mundial bat izango bazan bezala, ez da? Eta, zergatik da hain berezia turra?
Ez dakit, azkenean tradizioz, ustaila apur bat opor mundua da, eta Frantzian jaio zen txirrindularitza berez, dakigun lehenengo lasterketa. Bai, Eta, azkenean... Horienekin, orduan oinarria Frantziatik handator txirrindulari txapelketanak, ez da? Bai. Eta, horrelako lehenengo karrera handia turra izan zen, eta gainera ustailan da, jende asko oporretan dago, eta joateko errazagoa da, eta nik uste dut, faktore askoan gaitik dela karrarik handien, ez da? Euskaldun ez da jun turra ikustea, furgonetan, launekin, nigo atzen naiz, aitan launekin, da jute ginala, eta tinda kampaina montatu, pailakin, kiston dakat oroitzapen oso polita txikitan jute ginala area, bai? Azkenean festa bat da, ez da bakarrik kirol ikuskizun bat, azkenean festa bat da jendearentzako, eta gure kuadriako apen nire anaia korredore zanean joaten ziren, festara gehiago karrera ikusten baino, eta azkenean, hemen da gonzaletasunagaz, da Pirineoak hain gertu izan da, normala da, ez da. Egia esan, nik hori gogatzen dut, hori da, jute sinala, ze festa zeon, zenba jende, ze giro, eta gero, momentu batian pasatzen zian, da, jazta. Eta zezu, aldaturra ikusten etortzia, hori da, zuizaltu zuen, festa girua, eta gero nire bai txikian, nintzen asko enteatzen. Esaten zuen, jode, honi atorri gara, asteburu pasadia hemen 5 minutu handanak, txiun, eta venga, berrio paella jatea, Bai, azkenean, eta askotan ezagutu ez, naiz eta telebistan errazago ikusten diren, bertan askar pasatzen die, eta liderrak edo ospetsunak ikusi bezuzu egiten. Hala da. Bueno, eta biharko esan dako, biharko txitxare horiek barruan dazkazuna, ze berezia Bilbon hasiko dala aurten turra? Bai, azkenean, gainera bizkaitarra izan da, hemen Euskal Herrian hastea guretzako importantea da, ezta? Nik uste dut txirrindularitza munduan, atzerriko taldeetan ibiltzen garen arren, ondo dakite Euskalduna izatea zer dan, eta zelako afizioa dagoen hemen, eta guretzako, ore bat da, ez? Munduari irakustea karrerarik handiena hemen hasiko dela, eta beste alde batetik, Bilbona ingertu hasita, sekulako posa. Ze ona. Eta esan dezun bezala, Euskaldunak txirrindularitza munduan, zeratik gea hain ospetsuako, zeratik gea ebagit indurainek, eta gauza jende txirrindulari asko egon da hemen urratzearrakin ditunak, baina gero ze afizio da hon. Zenba gustatzen zaien gure mendikatiak hilo eta hor bazter guztitan beti jendia animatzen egotea tope, ez da? Azkenean kultura handia da, ez da? Herri honetan, futbola da, baina txirrindularitzaekiko beti egon da oso kultura handia, eta gainera, kanpotarrak asko eskertzen dauriena da, jende jakitutzat hartzen deuri euskal zalea, ez da? Asko baloratzen deuena, asko dakiena, danak animatzen dituena, eta nik uste dut, kultura horren parte, korredore eta talde asko daude beste maila bajuagoetan ere Euskal Herrian, eta horri esker badauzkagu txirrindulari asko, eta ez txirrindularia bakarrik, mekanikoak, masajistak, zuzendariak, prestatzaileak, txirrindulari munduan bueltan daun jendia danetik egiteuna, ez da, azkenian, ez da? Aditu asko alegia, ez da? Hori da. Aditu asko. Bueno, eta Xavier, aurten tropelian, zenbat euskaldun kirolari topatuko ditugu? Dozena inguru bat bai, ez da? Dozena bat bai, Bai, azkenean, talde ezberdinetan dauduen euskaldunak, nik uste dut, edizio espeziala danez, danak nahi izan dutela aurtengo turrean egon, eta, denboraldian zehar, turrari importantzi gehiago eman, eta, guk ere badauzkagu Jonathan Castroviejo eta Omar Fraile, euskaldunak, eta, besteak beste eurek ere irteeran egoteko, gogoak eta urte osoko lana hor jarri deuri, ez da. Eta zu esan dezuna, zu zaude Ineos taldean, ez da? Eta zaudete bi euskaldunekin hor, ze izango dira, gregarioak, edo puntxan jungo dira, edo ze euskaldun dakau aurten turran aurrian ibiltzeko joerakin ibiliko gana? Gure aldetik, bai Jonathan eta bai Omar, gregario lanetan ibiltzen dire normalean, naiz eta etapa batzuetan bereien aukera ere izango duten iesaldian sartu eta igual etapa garaipenen bat lortzeko, baina ez dira generaleko korredoreak, ez da. Generala egiteko, seguruenik Mikel Landa egongo da hor aurrean, badaki turrean podionetuk gertu egotea zer dan, bitan laugarren egin du, eta gero, Peio Bilbao, Jon Izagirre, baditugu beste euskaldun batzuk ere hor aurrean eukiko duguzenak. Hori, bada, hain herrialde txikila eta horre dozena bat pertsona eukitzia euskaldun hoi
guk animatuko azkenian bai, turrian beti balin bado, eskaldunen bat, o ez dakit, wine tenisian, asian bezala hor, penintsulako bat, eta azkenian, emateizu gogo gehiago ikusteko eta jarraitzeko ere bai, ez da? Ba, hori da. Euskal Herrian, indurainen boom hori pasatuta gero, badirudi, ez direla heldu korredoreak maila horretara, ez? Baina nik uste dut lehen esan bezala, turreko etapa bat irabaztea edo horre lehen 10etan egotea, hori bakarrik ja lorpen handi bat dala, ez? Nigo goratzena ez aspaldi, Marino Lejarreta, Fede Txabe eta horre ibiltzen ziranean, etapa bakarra irabaztea, zer handia, esala, ez da? Zoritxarrez, indurainek gaizki... Eotia ja giztonaek, ez da? Bai, gaizki oitu digo indurainek, ez da? Hori da. Hala da. Bueno, eta biharko etapa. Normalian, turra kontrarreloj batekin hasten da, ez da? Biharrala izango alda. Batzutan askotan hasten da prologo batekin edo erlojupeko batekin, batzutan taldekakoa. Nik uste dut, Euskal Herrian turretakoan gauza on bat abe bai, munduari zure etxea erakutsi nahi diozula, ez? Eta nik uste dut, Euskal Herriko etapa hauetan, lehenengo etapa horretan, Bizkaia erakusteko aukera daukagu, eta erlojupeko baten, oso kilometro gutxi egiten dira, eta horrelako egun baten, Bizkaia osotik ibiliko dira txirrindulariak, kostaldetik, eta egia esan, jendea beldurrez dago, izan daitekelako turreko hasierarik eta gogorrena, azkenengo urte askoan. Etapa gogorra eukiko dugu, eh? Bai, 3.000 metrotik orako desnibela egongo da, Bilboko etapan, eta jendeak badio beldurra apur bat etapa horri. Bai, Bueno, eta adi... Baina, zuek, zen musu azte, Ineos taldia, zen mus sartuko da aurtengo turrian? Guke, talde buru, horrelako itzulia handietarako, apustua taldeak Egan Bernalekin egin zuen, baina iasko erorikoaren ondorioz, oraindik ez da sendatu, ez? Zenbuz dago, gainek izenduko... Bai, bizirik egotea berarentzako nahiko importantea da berez, eta errekuperatzen doan arren, oraindik ez dago bere honenean, alere saiatuko gara, bera gogotsu dago, eta alik eta ondoen egiten, ez da? Eta gero, esan bezala, gazteak daukaguz, Tom Pitcock, Carlos Rodríguez, oraindik 22-23 urteko korredoreak, eta horiek, esitzen joan behar dira astiro, eta, etapa garaipenak ere aukeran izan ditzazkigu, Omar Fraile, Castro Viejo, Kiatoski, eta horrelako korredorekin, eta, hori da, apur bat, gure lana hori izango da, edo gure helburua, ez da? Gertatu daike, aurtengo sorpresaen bat edo aurreatu aldezuzuk, edo sorpresak izaten dira danontzako, edo zuek hor barruan zaudetenak ikusten dituzue sorpresaiek etorri aldutela. Nik uste dut, sorpresa gutxi egongo direla, badakigu azkeneko bolada honetan, bai Tadej Pogačar eta Jonas Vingegaard, beste maila baten aritu dira, eta nik uste dut, beraiek direla favorito nagusi, eta sorpresentzako leku gutxi dagoela, ezta? Baina, 21 egun dira, gauza asko gertatzen dira, erorikoak, ezbeharrak, osasun arazoak, eta hor egon behar da. Hor egon behar da, eta buru belarri da ona, azkenian zeo zein aldu, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, hemen txepagoa txerrek etxarraka, behitu, desente tipula jarri dugu hor potxatzen, patata lauki txikitan ebai hor albuan. Bota hori hemen bera organikoan abazuia hor dazkazuna salak. Eta, Xavier, tortilla ze gustatzen zaik? Tipulakin o tipula gabe? Enaz, niri biek egia esan, biek, enaz hor sartzen, gerra horretan enaz sartzen. Ez da? Ni egia esan, patata biuna balin bado eta arrautza erra balin bada, hori bai, tipula pixkatekin goxotasun gehiago daka. Baina, hortako jungo geha kalea, galdetu dio jendiai, eta ea, ze esateun jendiak, guazen bertara. Patata tortilla, tipularekin edo tipularik gabe? Niretzako tipulakin, bestela ez daka grazinik. Ondo potxatu tipuloi, poliki, goxo, gero patata bota, eta zeatu, eta ikenda earra. Eta arroltza earrak ere hemengo arroltzakin, earretakua. Neri tortilla tipularekin gustatzen zait. Neri patata tortilla tipula eta baratxuri pixkatekin. Aitzen az tortilla patate iteni, baina nahi
tipula ez zait gustatzen. Txikitatik tipulak beti gora ematen dit. Orduan nik tortilla egiten dut tipulik gabe. Nik tipularekin, bai. Tipula potxatuta pixka bat eta tipularekin, bai. Oso goxua gelditzen da. Niri patata tortilla ondo gustatzen zait tipularekin. Ze tipula gabe ez da patata tortilla. Eta nik baratxuria botatzen diote bai, baina... Ez zait gustatzen gehiegi inda, eta egin gabe baldin badao, segun. Batzuk esaten dute goixoago dala, baina segun eta nolako neurrian egiten da. Niretzako da jugosua egotia, oitzain da. Erdi egina, erdi izango da, erdi egina. Ez da lehorra, ez da bere puntua zan berdu. Neri gutxi egin da gustatzen zait. Arrautza ez dela ondo dena sekatua. Piskat biunak gehatzen dela, gehatu dedila barrendin. Ez gutxi egina eta ez oso egina ere ez. Ertaina. Niri gustatzen zait gutxi eginda, baina erdi eginda ere bai ondo dago. Oso eginda ez, haragia ondo eginda jatea bezala da. Orduan. Ni niretzako hortrukoa da ona itxego tortilla, olioa ona ibiltzia. Niretzako hori da turkoa. Produktu honak, zatia. Batzutan gustatzen zait piper berde pixkatekin. Kuntxu bat emateko besteik ez. Guk batzutan esnea botatzen diogu arrautzari. Tortilla lehenengo patatak egin, tipula beste aldetikan egin, dena nahaztu arrautzakin, eta sartailan egin. Mikroondasen ez. Ez da erotutaren Sartaian. Ogin behar da sartaian, goxo, eta poliki. A ber, askotan sartagian, baino batzutan patata egiten du lehenbizi mikrobinean pasa. Egosi bezala mikrobinean eta gero ja sartagian pasa. Odo azkartzeko prozesua. Eta horren besteko olio ez erabiltzeko. Ai, ama, betiko galdera, tortilla tipulakin, tipula gabe. Egia esan gu gaur gainean jarriko jo, nahi duna kendu izateko. Baina, ni tipula salian ez. Baina gehiago esan hor pare batek bai esan du, jendiai tipulan zapore baino gehiago, testura bigun gelatinoso edo xelebre horiek iten dio atzeaka. Askoi zapore baino esate hori bai, ni esate lagunak, ni tipula etxe gustatzen porque biguña da, baina ni beti esate txutxe iten da junda gelatina egozteit du. Ai ama. Bueno, oberena bakoitza nahi duna jatia, baina sano jan, fundamentuakin, eta bestia ipakian utzi. Venga lagunak, besarka da hondi bat. Hemen txegoaz, behitu tipulare, bere kolore eharra hartzen dijua, patata, txiki indeuta laukitxotan, segituan ingo da, Ez zailo asko falta, 5 minutu lehen, guain erreportean beste bostekin, ja eukiko deu listo, arrautzetan jarri, bai gustatzen zeitena da, patata ateatzen deunian, arrautza irabiatu, eta gio, tortillein baino lehenu, arrautza neotia hor pixkat. Zeratikan, hola, nastuta juntatu iten dia patata arrautzakin, eta ez gio, tortilla patatain, damateu dala, tortilla frantzesa patata pusketakin. Hoitzai gustatzen, nasketa goxua gotia. Bueno, ekin ingo dio. Eta jarraitzeko, emango izuten pare bat arrautza, botako izula bertara, ospina, baina ez diozu dena botako, bale? Txorrota txiki bat botako diozu, bota beherkeo diozu gatza eta ekiloria. Maionezain aldezu sekula. Ez. Ondo, hori guztatzen, hemendik aurre ezingo hori esan. Bota hemen lasaizuk, bi arrautzak bota, gero espina txorrota bat, gatza desente, eta esango izutz gero zenbat olio gota bihar diozun, bale? Ederto. Oantxe lagunduko izut, zula zai. Eta nik imen inberdetena da tipulina eta patata martxan jarri, gero esan duen opiltxo berezi egiteko, bale? Venga, bota arrautzak lasai, bota, bai. Bueno, eta zu, prestatzaia zehala. Zein da zure eginkizuna, turrian edo egunerokotasunean? Nola, ze prestatu behar dituzu? Bueno, guazkenean taldean 6 prestatzaile fisiko gara. 6, Bai, bakotxak 5-6 korredoren apur bat ardura daukagu. Vale. Nire kasuan, esandako euskaldunak eta gero, kolombiarrak, Egan Bernal, Dani Martínez, Brandon Rivera eta Carlos Rodríguezen ardura daukat. Vale. Eta, saiatzen, guk egiten duguna da, apur bat, entrenamendu guztia kontrolatu. Baina, entrenamendua bakarrik ez da, Azkenean, errendimenduan gauza asko kontrolatu behar dira, entrenamendutik aparte, materiala, bizikletak, bestakit, aerodinamika, errekuperazioa, bidaiak, eta, saiatzen gara, errendimenduarekin ardura dekone dana,
kontrolatzen, ez da? Vale, Hori da, zure apur bat eginkizuna gure... da, behan euneko euna ematia, ez Hori da. Eta hori lortzeko gauza hori guztiak kudeatu behar dituzu. Zer da gatzena, zer da zaiena zuentzako gazte batei, hola, adibidez, igual batzuk izango dira entrenatzen duena nahi aina eta gehiago, baina beste batzuk igual txintxeta jarri berozu ipurdian ese zeitzeko hainbeste, o beste batzuk igual jakia gatikan, edo zer izaten da zaiena? Zaiena, bueno, apur bat... Bere buruan sartzia, ez da hori... Bai, ezagutzea, ez? Ezagutzea eta bueno, azkenean zaiena agian psikologikoak izan daiteke, laguntza hori ematea, ez da? Azkenean normalean, maila honetara iritsitakoak, bueno, nahiko gogotsuak dira, entrenatzeko ez dira bape alperrak, ez? Beste letxen horregongo. Exacto. Gero, bueno, janari aldetik ere, badauzkagu gure nutrizionistak eta alde horretatik nahiko kontrolatuta da. Ez nutrizionista zerbait izaten baio, gero zure gana etortzea trampa pixkatitan aldun edo ez galdetzea, edo ez dira etortzen, edo zu bisilatzen egon behar zea. Bueno, azkenean danon lana da, ez? Beraien onerako egin behar duguna danon lana da. Hori barekin hobeto zuke laguntzen badozte zuzen bat bota. Ospina bota aldezu. Bai. Gatza? Bai. Zenba, gotza desente bota behar dezu, A ber, esan zenba bota dezun. Horrela? Gehiago. Azkenian nola koipia honeio botako dion, hori beste 3 aldiz gutxinez. Bai. Bai. Hori dekasuntua. Eta hemen betiten deuna da, betu, arrautzak iten badu honeaino adibidez, 2 bihatza, beste bikoitza bota behar dezu olilua. Beste hainbeste, gehi beste hainbeste. Vale? Hola gehiago. Pizka gehiago. Hortxe. Hala da. Vale, eta guain birringailua sartu azpin euki, eta beha jungoa, olilua hartzen, vale? Mantxo jungo beha. Tipula, erraitxura hartzen nahi dana. Iepala. Vale, eta patatare laizter iragatziko detau, Bueno, eta gero, turra, karrera hasten da, hori egunerokotasunean, ez da? Karreran hasten dianean, zein da zure eginkizuna? Autoan zuaz, hasieran, bukaeran, danetik egon behartzea? Bai, apur bat danetik, ez? Esan bezala, gure lana karreratik kanpo korredorea karreara alik eta ondoen heltzea da, eta gero karreran gauza apur bat zuzendarien laguntza moduan bebai. Normalean karreran aurretik joaten gara, rekonozimendu hori egiten, eta, bueno, zuzendariei karreran doazenei informazioa bialtzen, ez? Esaten errepidean nola da hon? Ibilbidean egoera, eguraldie, beroa badau, gero beraiek hartu ditzazken erabaki taktikoak apur bat beraiei kontatuz, ez? Eta karrera bukatzen danean, bueno, errekuperazioak, bai hidratazioa, janaria, erabildi behar dituzten konpresio botak, eta guzti hori apur bat kontrolatu. Konpresio botak, zer da hori adibidez? Bueno, gorputza muskularki alik eta azkar errekuperatzeko, bueno, teknika ezberdinak erabiltzen duguz, orain turrerako ere prestatuta daukagu furgoneta bat, bueno, bertan dauzkagu bidoi batzuk, 10 graduko temperaturan jarrita ura, bueno, bainu batzuk bertara sartzeko eta 10 minututan odolak ondo moitzeko eta... Hori da. Alik eta saiatu behar gara, bueno, alik eta gehien errekuperatzen egunetik egunera, ez da? Eta apur bat, guzti horren kontrola ere, guk eramaten dugu. Ez que kirola latzaek, latza nahi esanek, gaur, 200 kilometro, ni ongo nituen 3 egun hola, 3 ez, nian bukauko igual. Baina geho, urrengo gunean, da venga, egun bat deskanso, eta venga beste 7 egun, ez da? Malau egun dira ez bana iznazten, ez da? 21 iru azte, ai ama. Iluz egiten da, ez da? Eta azkenean, bueno, korredore guztiak ez deurie balio, ez da? Errekuperazio mailan, danak ez dauzkate doai berdinak, eta batzuk izan daitezke osonak egun baterako, aste beterako, baina oso korredore gutxi dira, benetan 3 asterako... Topera daudenak, ez da? Eta hori adibidez nola, hori entrenatzia da, hori norbeak eukibia erdu gaitasun hori edo... Alde batetik, genetikoki jaio egin behar da, ez? Horretarako doai batzuekin, eta gero beste alde batetik, entrenamenduaren parte ere bada. Horretarako entrenatzen dugu korredore hauekin. Eta adibidez, zein izango da etapa gogorrena? Hasierakoak gogorrak dira, esan dezun bezala, baino... Gio, bukaerakoak, igual ez diain gorrak, baina barruan dakasun nekia, ja ikaragarria da, ez da? Normalean bukaerarako beti gordetzen deurie parteriko gorrena, azkeneko traka, bai Alpetan edo bai Pirineotan. Aurten Euskal Herritik pasatuta gero, lehenengo Pirineotara joango gara, eta gero Alpetan bukatuko dugu. Eta ikusten egon gara Alpeko bai erlojupekoa eta etapak, eta benetan gogorra dira bai. Ai ama, eta hori, zuk entrenatzen duzu behaiek, mentalkire bai entrenatu beharko dituzu, ez da?
Bai, hori da, azkenean mentalki prest egon behar dira, sufrimendu asko da, egun txarrak pasatzen dire, 21 egunetan onena izan da ere normala da egun txarrak izatea. Bai, o tripako min bat, o buruko min bat, edo zaindiratutzen ben bat, edo hori da. Eta horregaitik dira, hiru astetarako prestatu dauzunak horregaitik dira onak, ezta? Ez fizikoki bakarrik, baizik eta mentalki ere gai direlako, ez behar horrek datozenean, aurrera egiteko, ezta? Zer garrantzitsua. Bai, dia portentuak, baino alde guztitatik. Bueno, ikusi alde maionesa zeharra indeken, Tita! Ona! Bale, kendu hau, nahazu emango izut mingaina bat hori ondo miaskatuta dena ondo aprobetxatzeko, eta bestia garbitzea botako dugu. Haure bai, ospina listo. Hemendik aurrea ikin biharkoek etxian da sozidadia maionesa, Egi esan badekote ikasteko aukera. Amagin jarre babe zukaldari da, jatetxe bat egiten duri lan, eta aukera badekot. Baina denbora ez. Denbora eta gogorip ez egi esan, Ekatxez laman. Eta nundaka jatetxe esan dezula zukaldaria dela amagin jarre ba? Bueno, Morgan, Bizkaiko Larrabetzutik gertu dagoen herri txiki baten, Morgan dauki katxi jatetxea, eta... Katxi jatetxea? Okerrez banau hemendik ere pasatu dire egunen baten usteot, eta... Bai, guan esan dezula Morgan, noski baiet. Eta ze jende jatorra, ama. Ona, holakoak eukita etxean normala, ez tekela nahi ikasi, ez da? Normala, amesa puesta. Amesa puesta, ezin jo, Ondo, eta zure, adibidez, zure bikotiare gustatzen zaio, txirrinduan ibiltzia? Obligazioz ia. Bera, ni ezagutu baino lehen, ezaukan inongo afiziorik, baina, azkenean, egunerokotasunaren parte da, gure bizitzan txirrindularitza, eta, azkenean familiak ere jarraitzen dugu, ezta? Ze ona. Eta, turrabe euren morgati pasatuko da, jatetxe aurretik, eta egi esan, Zeo ze berezia prestatuko duzu, hor pankarta earren bat edo? Ez dakit, hori ez da honire esku, ni neurean egon ganaz buru belarri. Ze, arralandi, ikaragarria da, turrian nola ikastetxia, jendiak, asoziazioak, mundu guztia nola jartzen dan buru belarri, bastarrak txukuntzen, rotondak, bestia, ikaragarria da, ikustean nian telebistan. Bai, azkenean bori esan bezala, espektakulo bat da, ikuskizun handi bat, eta polita da, umeak ere, horretan apur bat ezi izatea, etorkizunean ere, kirolean ezitzeko, ez? Ona. Ikuste zuen, ni esan ditzuen dena ni trukua hau gustatzen zait. Arrautz eta patatak bota, eta gustatzen zait hemen egon behar duenek, nire ustez, 5-10 minutu lasai, zergatikan patatak iten dian melatu, xamurra jarri, eta geoko jadaka hemen tortillaiteko pres. Betu tipulak ebai, ze itxura hartzen nahi zaigun, itxura eharra, hau eosertako, hau amurrez baten gaina jarrita jateko ere bai, gauza eharra. Eta gero hemendak hauna da, gero opiltxo berezi hori prestatzeko patata eta tipulina. Dana goxatzen jarraituko dugu uzten, hauek pixka gehiago potxatuko jasua jetxingo diot, patata honei ebai, eta bitartian jungo gea, Adamo Beach, eta indigue, beste tortilla patata, ehar bat, guazen bertara. Kaixo, Joseba. Kaixo. Gaur Donostian gaude, gu David eta Ane gara, eta gaur gure lokala Adamo aurkeztuko dizuegu. Adamo Beach hain dela 12 urte sortu zen. David Sevillakoa da, eta 16 urterekin honet etorri zen lehenengo aldiz. Bere osabarekin lan egitera, eta hortikan aurrera, 7 urte igaro ondoren, bere lokala propioa sortu zuen, Adamo Beach. Donostiako Sagues auzoan gaude, eta hemengo bezeroa gehien bat gaztea dira. Surf eta horrelako kiroleatan ibiltzen diren jendeak, eta gero asteburutan, askotan, familiak datoz, eta orokorrean, danetarik. Gure pintxorik nagusiena tortilla patata da, gero hortaz aparte, urdaiazpikoa eskaintzen dugu, asteburutan plater nagusia dazkagu, karta zehatz batekin, kartaz aparte eguneko platera eskaintzen dugu ere bai, eta gaur adibidez dakagu gamboien entxalada eta presa iberikoa. Ja aurkeztu dizue gure lokala, Adamo Beach, eta orain guazen gure tortilla arrakastatxoa ezagutzera.
Gaur Davidek gure tortilla prestatuko du. Gure tortilla patata berezia da, tipula beharrean porrua erabiltzen dugulako, eta patata egosi egiten dugu, eta gero hortikan kongelatzen dugu, ondoren sutan berotzeko. Hemen dakagoia gure patata egosita, eta porruak moztu inbar ditugula gure tortilla egiteko. Eta zergatik porrua? Normalean tortillek tipula erabiltzen dutelako, eta pentsatu genuen porrua azkenean diferentea izango zala, eta familiakoa da, orduan toke hori goxu emango ziola. Jendeak ez du desberdintzen tipula edo porrua den. Azkenean zapore gustu hori antzekoa da, baina porrua dakala esaten ditugunean harrituten da. Udarako egun honetan 150 bat tortilla saltzen ditugu. Orain dela gutxi gure bermuta atera genuen, Adamo Beach izenarekin, hemen hondartzatik atera eta bermut fresko bat hartzeko aproposa dalako, eta kanela eta pomeloakin nahastu iten dugu. Jendeari eskintzerakoan, bai tonika edo bai pomeloko zuku pixka batekin saltzen dugu. Eta tortilla bezala, asko gustatzen zaio jendeari ere bai. Baina porrua moztuta dakagula, oazen gure patata egosiarekin nahastera. Patata eta porrua prest jadakagula, orain arrotzekin nahastuko dugu eta eukiko dugu gure tortilla prest. Eta hemen dakazue Adamoko tortilla paregabea. Gonbidatuak zaudete, bermut goxu honekin pintxito bat hartzera. Donostiako Zaragoz auzoan. Eskerrik asko, agur! Ona, bikote, ona, egia esan, porruare gauza eharra, eta gaina gozotasuna ematen dio, eta egia esan egon behar du tortilla horrek, ezin hobia ikusi ez nola egositako patata horri nola eman dio zuen egur hori, kolore harra hartu duen, eta gero txak, itxura ezin hobia, area, ondartzai behira, olako tortilla bat, baina ni jango nun hori, mai gainean jarri zuen osua, oso zoikan, Bueno, lagunak, bezarkada bat eta jarraitu goxatu arazten jendiai. Gurean jarraituko dugu, hemen, inbiar deuna da, Xavier, bukatu gure errezeta. Eta bukatzeko falta zaiguna, hemen ingoitugu opiltxo batzuk esan deun bezala. Hor ingozuna da, patata eta tipulin hau, sartuko zu, bolan barruan, bi arrautzak bota eta papilla bat ingozu, bale? Gero horrekin tortita batzuk ingoitugu. Horrekin hasi, bale? Gero nahaztuko deutxaka maionezakin, eta ni hemen beste alde batetik ane bai hasiko naiz, tortillak iten. Betu tipula ja potxatuta, ze itxura dakan. Dana botako dut? Bai, dena barroa. Dena barroa eta bai gatza pixkate bai botoko jo. Bueno, gatza pixkate bai botoko jo, esan duen bezala, horiek. Bueno, eta zuek, tortilla patata jate alde zuek, korrikalariak jate aldue tortilla patata. Bueno, normalean guztetan jaki, ez? Karreran oso sartuta dago zenean, bueno, ja beste gehiago, arroza, pasta, salmoia... Hidratuak eta hola, no? Horretan gehiago zentratzen dira, baina atxeden egunetan, edo igual konzentrazioaren baten gauzenean, bueno, beti igual masajistaren bat, edo badakie tortilla zer dan, eta nolakoa dan, eta bueno, normalean prestatzen deurie. Claro, porque taldeko gehienek atzerritarra dituk, ez da? Daneri dekogu. Korredore inglesak, poloniarrak, euskaldunak, espainiarrak, kolombiarrak, ekuatoriarrak, amerikarrak, danerik bai. Zenba zaudete talde Dania? Zenba pertsona diteu Ineos taldia? Bueno, 30 korredore dire, 31, bai, Paulin. Zenbat juten diaturrea? Zenbat daude... Sortzi korredore bakarrik doaz, baina guztira 31 korredore dekoguz, eta gero 100 bat pertsona. 100 pertsona, inguruan, bai. Ostras, egia esan, eski hor dakazu ebitu, motorhoma, bizikletak ematituna, korredore, prensa, bestia esan, kontatu pixka nola di joan, ze dinamika dakazuen hor. Bueno, tur batera eramaten duguz, behikulo edo handiak esatearren, autobusa, korredorentzako, mekanikoen kamioia, beste kamioi bat materiala eramaten duguna, gehi beste kamioi bat sukaldea eta jatetxea dana korredorentzako. Gure
sukaldaria eramaten dugu karrera guztietara, eta korredoreak... Hospitality ditzalda horre bai, eh? Bueno, guk motorretan hospitality nola gutxi, esaten dira, baina jente gehiago dago atzea eta aurrera. Gu zirko baten modukoa gara. Zirko baten modu, vale, Egunetik egunera mugitzen gara. Pertsona, eta danak mugitzen izaten, ni pentsatzen dira bia ez turrea zenbat etortzen. Erdiak, 40... Turrera 8 korredore, eta gero beste 30 bar pertsona gongo gara, bai. 30, bai, eh? Bai, zuzendari, prestatzaile, masajistak, mekanikoak, prentsa, nutrizionista, bueno, danerik ez? Danetatik, egia esan, bai, eta hori dana moitzeko, zaudeten denak, egia esan, eta hori danak judeatu inbiarra, ez da, hotelak, jakilak, egonesa, gaizki, beste eta gizak, genian hori da... Pertsona bateko horretarako bakarrik, logistika. Bai, eh? Bai, egunetik egunerako logistika, azkenean, bueno, esan bezala, ia egunero aldatzen dugu hotela. Hori da egunerorrena, egunero koltxoi berrie, almohada berrie, eta bueno, ez da erresa. Ez dezu egiten autokarabana hunditan hola loza, hoteletan iten dezuelo, ez da? Hoteletan, bai, hoteletan. Debekatuta dago, gainera, saiatu ginen gu motorhomak erabiltzen, korredorentzako, bur bat beti ambiente berdina eukitzeko, ohe berdina eta dena, baina debekatuta dau. Esan behar dugu, korredoren deskantzoa hobetzeko, furgoneta bat eramaten dugula, eta beraiek beti eramaten dute koltxoi berdina, almohada berdina, eta, bueno, 2 pertsona daude prestatzen deurienak egunero hoteletik hotelera korredoren gelak, ez da? Karo, behaiek lasai eta etxian bezala sentitzeko, ez da? Hori da. Ze ono, bueno, hemen, lehendabiziko tortillan oinarria, prest dakau. Hemen jarrikoet, guain jarriko debor txaka, eta gero beste tortilla. A ber, haure, behotu zaigu. Hori, listo, bai, hori oso ondo. Inberdiakena gauza bat, betu. Berta botakoek, maionesa dena, eta txakau txatitu, eta ere bai bertara botako zu, bale? Venga, haure, behotzen nahi zaigu. Olio tanto botako jot, eta bani joa bigarren tortillan bila. Bueno, eta iretzako, zenbagarren turra dekau ja? Zenbat turretan hartu duzu parte... Egia esanen asko goratzen, ez dakit, 10 bat edo izango dira. Ja, galdu ezu kontua eta dana, eh? Bai, azkenean, daramatzan urte guztietan gehien profesional mailan, bueno, azkenek urteetan bai Sky Ineos taldean ia urtero joanaz, Movistarren urteren bat bebai, así que 10 bat edo. 10 bat urte, eh? Asko aldatu da, aldatzen dijoa historia, edo berrikuntzak donbatu dituzu, edo... Bai, esaten gabizen apur bat kamioi hau korredoren, restaurantea dana, lehen olakorik ez egoen, ez? Lehen hoteletan prestatuako janaria jaten zan, bertako pasta, bertako... Eta, bueno, asko aldatzen ari da, ez? Hori asko aurreatu da, ez da? Nik esango nuke azken urteotan aurrekuntzarik handiena alde horretatik dagoela, nutrizio aldetik izan dela. Elikadura aldetik orduan, ez da? Vale. Eta adibidez, zu, hemen, zaudeia, Uneozen zenbat urte zoaz ja. Bai, eta hartu irunak edo gola, rarrarrarra, eta gana batean moztu edo. Zenbagarren... Bueno, 9. urtea da niretzako. Eta hau baino lehen nuen, nondik noa ibilizea? Bueno, esan bezala, 12 urterekin edo hasi nintzen bizikletan ibiltzen, eta 20 urterekin konturatu nintzen, nire etorkizuna pedalak ematen ez egola. Nintzat horretan askarra izen nintzen da. Ikasketa bukatu, eta beti egonaz bai zuzendari eta prestatzaile moduan, txirrendularitzari elkartua, ez? Eta leku askotatik pasatzea, talde askotatik pasatzea? Lehenengo horra 11 bat urte talde txikiagoetan, lehenengo Larra, Seguros Bilbao, gazteekin lan egiten, 23 urte zazpikoekin lan egiten, eta 2011tik aurrera pasatu nintzen bapur bat profesional kategorira, Kajarrualekin, eta gero Movistarren, eta ja 9 urte, Sky zana eta orain Ineos dana, ez da? Ona, egia esan, leku askotan ibiliaiz, guelta desente bandituk, ez da? Urte asko deko guzen seinale. Gaztea, hola, letxei, urte asko esateu. Bueno, Xavier, eta orduan, bihar zetorregia eguna ondila, txitxarek zueke bai eukizitu zue korrikalaria bezain beste? Edo gehiago. Azkenean, zure lanabe hor ikusten da, ez da? Beti zauz urduri eta euneko unean zaila da jakitea txirrendularia zelan dagoen, ez da? Ondo dagoen, euneko unean dagoen bere forman, eta hori azkenean gure ardura da, eta orduan, responsabilidade hori hartzen dozu zure gain, eta beti urduri. Zozegaitik edo besteagaitik beti urduri. Eta nola antolatuta dago adibidez organizazioa? Azkenean, alor ezberdinetan, ez? Esan bezala korredoreak dauz, 30 korredore, gero, manager bat daukagu, pur batana gestionatzen dagoena, eta babeslekin kontaktuan dagona, eta gero atal ezberdinetan banatu dezakegu, ez? Bai prestatzaileen atala, zuzendariena,
medikuen atala, logistikakoak, eta gero, bueno, mekaniko eta masajistak beste atal baten, ez? Baina adibidez, ziklista bakoitzak hainbeste pertsona aska bere gainetik, beak batek kudeatzen dio, adibidez, zuk kudeatzen dezu gero... Hori da, gero, korredore bakotxaren errendimenduaren kudeak eta gure esku dago. Hori da. Zuzea bere eskubiko esku esango genuke, ez da? Hori da, eta gu gara, apur bat, beraien konfiantzazko pertsona hori, entrenamenduaz gain, harremanetan dagona, bai masajista, mekaniko, nutrizionista, medikua, fisioa, guztiekin, azkenean, apur bat... Bai, zuzea, esango genuen bere aitatxo esela, ez da? Eta kudeatu ere, eta pia honberdik, fuerte pedala emateko eta ez gauza hori danak buru neukitzeko, ez da? Hori da. Ardura hori, apur bat guk eramaten dugu, beraie lasaiago egoteko bebai. Ze ona. Bueno, oso ondo, hemen bagizta gaurraka, Bi tortilla ginda dazkau, erdian txaka jarriko jau, gainian tipula, eta ikusi aldezu ez tortita bereziak iten egian, Bai. Hau ikin dituk, hauek ezin dituk ikin goituk urrengo batian, ez da, lagunentzako edo. Azkenean, kolombiarrak badakizu horlako antzeko jaten deuri esela beraien arepak. Eta arepak eta... Eta, bueno, gure sukaldariak bazitzen arepak egiten, eta orain apur bat gozarian egunero aurkitu daiteken gauza bat da. Kanpotarrak gustoko deukie. Bai, ez da. Egia zan, arepa hon batut ondo inda, eta holako batzuk bai, esti pixkatekin gainetik gane bai, venga barroa. Bueno, ingoitugu lau hauek, jarriko ditugu bi tipulakin da bitxakakin, jungo gea montaia prestatzen, eta gure saioa bukatzen, gaur egun badatorrelako laizter, eta hemen seguru eginkizuna badazkala Xabierrek, biharko dana ondo antolatzeko, ez da. Bota horrea txaka guztia barroa, tori goiara bat ondo nazteko, labana bera, hau ebera, hau listo, gero iteko gehiago, eta bani joa montaia itea. A ber, behar detena da. Bueno, igual platertxo hortan bertan jarriko dugu. Bai, ni uste hementxe bertan jarriko dugu. Bueno, eta hau, geho, oporrak etortez zaizkizue, o hau ez da bukatzen. Turra bukatzea, eta ja buru belarri urrengoan zaudete, edo nola dijoa historia? Bueno, ja buru belarri ja sartuta gauz, ezta? Turraren ondoren, munduko txapelketa datoz, gero Espainiako itzulia dator, apur bat urri erdira arte, denboraldia ez da bukatu, eta bueno, guretzako, ez da bukatzen, ez? Naiz eta hau handiena izan, beti zauz martxan. Gelditu gabe, ez da? Askotan bai egiten dezu ere bai, igual erabiltzen dituzue karrera batzuk urrengoak prestatzeko, ez da? Hori asko egiten da. Bai, azkenean karrera batzuk dauzkazu apur bat referentzia moduan, eta bertara uneko unean iristeko, beste batzuk hartzen dira prestaketa moduan ere bai, ez da? Claro, eta beste batzuk ez daudenak igual handirako, aprobetxatzen due txiki hortan, irabazteko, eta lehen da biziko urratz potoloiek emateko, ez da? Ondo. Bueno, eta denbora libria balin badakazu, ze tokatzen zaizu, ze gustatzen zaizu itia zure egun libretan? Bueno, niri gehien bat apur bat gustatu mendia gustatzen zaik gehien, ez? Mendizalia zea? Bai, bueno, azkenean deskonektatzeko aukera izan eskero bertara joatea, mendiak apur bat lasaitasun eta askatasun hori ematen dugu, ez? Bai udan edo bai neguan, eskiatzera edo... Bai, saletasun hori badekogu. Denbora gutxi, baina aldanean bintzat. Eskiakin jutezea, ez no biten dezu, edo ze? Semeala badadazkazu, edo ze? Bai, bueno, eskiatu, eskiatu, eta ahal izan eskero, mendiko eskia, ez da? Ahalik eta pistatatik urrunen, galdu, lasai ibili, eta... Arna sartu, eta... Bota biei, hola, bi pintxito diteko, beste biei tipula jarriko jo, falta zeiguna da hemen tortilla erronei gainean tipula jartzia, bagoaz txerrik itxarraka. Bueno, hemen botako dutena da, tipula honi beste gatzik ez diotela bota, pixka botako jo, vale, hola, pixka naztu. Egia esan, ni oso tipula salea naiz, egia esan tortilla tipula gabe pekatu izango zen, Eta, baina nola ez daka, gu gainetik jarriko jo. Nahi dunak entzeko, ahal egina daka hola. Vale, jarriko dugu tipula bueltan, oso ondo. Vale, beste bi pintxitore jarriko ditu hemen tipulakin, oso ondo. Eta, aita bakiz esatezaken, no? Eza despistatu, Joseba, jarri jo perexila da nahi, Hori bai. Jarri jo perexila. Orduan, bion artian jarriko dugu. Zuk hartu hola pusketa txikik, eta jarri hola bakoitzai bat, bale? Eta ni hemen tortilla jarriko zu, eta bat polita topatzeten hemen dikan.
Vale, ni uste eta hauxe jarriko jola. Hau ipini arte ez da platera bukatu, ez? Oidek, ez tek platera bukatu. Osea, ikutu berdiak beti emate dio, postasuna gure plater guztiei. Eta gainea vitamina C, bai, asko dakala, perexilak. Bueno, bamentxeak azue, tortilla txaka eta tipulakin gainetikan, eta hemen inditugun opiltxuak tortilla patatanak, baitare aberastuta gainetikan. Eta eskerrik asko menotatik. Zeueri. Goxatu, garrantzitsuena goxatu arazi, eta gazte hoiei kemena eta indarra sartu. Hau eraman oidek, amaiketako egiteko, eta bihar indartxu hasteko. Lagunak, ondo pasat, adakizue, turra bertan dakau, eta goxatu.